EAEko gobernuak eta hezkuntza sailak maiatzaren 25ean ikasle zein langileak eskola presentzialera bidali nahi gaitu. Aurreko astean bezala, aste hau ere bai, ziurgabetasunez bizitzen ari gara. Berme juridikoak beharrezkoak dira. Eta itzulera hori egoki egin dadin sindikatuokin negoziatzea itzulera. Prebentzio planak eskolaz adostea eta egokitzea. Oraindik egin ez dena. Lab sindikatutik plantorako deia egiten dugu. Ikasleei planto, ikastetxetara ez joatea, baina batez ere langilei planto. Ikastetxeko prebentzio planak esnaikotzat jotzen ditugunean. Osasuna bermatu ezin dugun kasuetan, planto egingo dugu. Ez dugu jarraituko lanzentroetan egiten ari garen lan hori egiten. Lanzentroa utzi gabe. Kartel bat ateraz, pankarta jarriz. Lana geldituko dugu eta exigituko diogu zuzendaritzari zein administrazioari neurri guztiak era egokian gauzatu arte lan hori ezin dela era presentzialean egin. Kasu hauek gertatzen direnean sindikatura deitu. Lab sindikatutik salaketa ezberdinak jarriko ditugu. Batetik, hezkuntza sailari exigituz lan hori berehala egokitzea. Eta egokitzen den bitartean gelditzea, ezin delako osasuna bermatu. Eta bigarrenik, lan ikuskaritzan, zein lan sailean eta osalanen beste salaketa bat egitea. Oso garrantzitsua da planto dinamika hau ikastetxe burutzea eta horretarako mobilizazioak antolatzea. Greba erregistroarekin bat egingo dugu guk ere bai. Batasun sindikalean. Eta greba tresna gisa erabiliko dugu, plantoetarako. Ikastetxeetara joateko eta honekin ezin da, horrela ezin da esateko. Osasuna bermatu arte lan presentzial hori gelditzeko. Ez zalantzarik izan. Plantoa denok batera egin behar dugu.